Bueno, ba, ni galdera batekin ator gaur. Zuk baldakizu zer dan ma. Zer esan nahi dun mak. Ma, M-A. Ma. Duzenik, izbat ez detazko kontrolatzen. Dala, autoestima. Osa, auto bakizu zer dan kotxe. Ez di, ni. Ta ma? Zer da ma, eh? Magdalena? Manubrio? Matxirulo? Mantangorri? Madarikatua? Autoestima darikatua edo autoestima madarikatua. Eta ni autoestiman ruleta nahiko nuke kontrolau, eta beti ukiko nun erditik gora. Aber, tope-topeare ez, baina erditik bera inoiz ez. Eta zoritxarre zeoten da, bai. Osa, zue gertatzen zaizu ez, da? Bai, eskerrak. Osa, eskerrak ez! Eskerrak ez, baina pentsatzen nula nintzala bakarra, autoestiman ruleta rusa bat bezelakoa zekana. Inoiz ez dakizu goian eukiko zun, oba joiak aurpegian estanda ingo izun. Baina ma horrek ezin du madarikatua izan, ez? Madarikatua. Ma nontzi? Autoestima nontzia? Ni nehartila naiz, oso nehartila. Danatik den nehar nik, eh? Bai. Nik Daniel el Travioso ikusten nehar nun. Egia da? Zerillon. Pentsa. Nik neharrite pozizik baldima naho, triste baldima naho, azerre, urduri, beldurtuta, nik neharrite, nire barruak askatzeko modua da neharritia. Eta, bueno, ez dugu oso ona, dala, malkuak, urgazila dakandanak laguntze omen du, ez? Gauzak zendatzen, malkuak, izerdila, itxasoko ura, tekila. Aber, tekila izuko eta behizu gata, no? Denek esaten didate, mainontzi. Bestiak zezate iguen zer ikusi euskitzeu autoestimakin. Eta batzutan, zehose askotan esaten diguen ean, edo gu gure buruai askotan errepikatzen diogun ean, mantrak bezala, ba, azkenean gure buruak sinistu iten du. Autoesti mantrak bihurtzea. Autoestim mantrak, ma, goatu. Baitu, nire lagun batei, ez zate jo beti arritmika dala, ez dekala erritmoik. Bai, azkenean sinistu hindu. Ba, dantza harraro iteula, ez du lako erritmoa jarraitzen. Lagunak, hori gezurra da, eh? Nik nire erritmo propioa dakat, eta naten bezala iten dantza, jode. Jasta, bien. Ezke, eh? Baitu, beste adibide bat, autoestimantrak nola funtzionatzen duen ikusteko. Da, ni gaztean nintzen, nian. Gaztetxuan nintzen nian, eh? Nelagunak etxea deitzen ziaten nian, bueno, neatik galdezka deitzen zuen nian, nik amai entzuten nion ezaten beti. Esti? Lo. Eta bain behituz estilo dakaten. Bueno, dai. Autoesti mantrak indarra handia daka, bai. Pentsatzen zuena baino gehiago. Baina ma horrek beste zoze izan berdu. Ma, Maria. Zentral. Makulu. A ber, zer ilon? Norbaitek labiltza aldu makulu, no me jodas. Makulu? Eta nahi ondo tortze zait makin azten darako, baina... En fin. Oso garrantzitsua dela, identifikatzia gure autoestima makuluak, zeintzuk dian. Gure gara itxarretan, o autoestima basu dakaunian, jakiteko nua eutzi, nun euki sostengu hori. Eta dano dazkau makulu pila bat. Zuke bai, ez zaude bakarrik. Makulu kulkin bezala. Baina, bueno, batzutan zaila da, makulu horiek nun dauden ikustia. Akazu horietan, laguntza ezkau. Zuen inguruan, o profesionala, baina laguntza ezkau. Esan, makulua berdet.
Makulo, ematezun, ez? Makulo. Ba, makuloak, bai, eh? Gora autoestim makuloak. Noiz hasi bergea gure gorputza maitatzen? Maitatzen? Hoxe da? Autoestim maitasuna, norbere buruari maitasuna. Claro! Ai, baina honen nerekin bakarrekan funtzionatzeu. Edo esti izena duenakin. Ai, gixajuak, eta zuek zeitezue. Automaitasunik gabe. Ai, pobres. Bueno, ba, nere privilegioa zuekin konpartituko, eh? Asi que eman, ruleta igora. Eta gora, autoaitzima, autoionma, autoaurorima, autoinigoma, autogetarima, eta autoetxeko guztien ma. Eta!